saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Herritartasun, herri gorri, herri berde, herrikeria, herrikeria, eta ja, takito, takito. Bale, ikasiko dugu, herrisa eta herritxo, diminutiboak, bai, oso ongi, herrizala, herrira, joatea gustatzen zaizula, herritar, ertzaina, ertzantza ere jartzea bazen duten. Ertzantza, bueno. Herri berri, hau begiratu iztegian. Hau berez, horrela, maiuskulaz, herri bada, aurita ez da? Bai. Herri bera, ez dator herritik. Hori da, ribera. Ribera, bai. Gaztelaniaz. Gaztelaniaz, ibaiaren ondoan dagoena. Eta lehen, Maria Roca nola esan dudan, euskeraz aurrean bokal bat agertzen da. Eta horregatik gelditzen da herribera. Odan honek ez balio, Eta herribera ez da, Begiratu iztegian, herribera. Edo atxe ez beharko luke izan. Begiratu iztegian, bale? Errigora ere berdin. Hau, asmatutakoa da. Orain dela gutxi. Erribera bali ma da, errigora. Errigintza, oso ongi. Erriki, begiratu iztegian. Errikia dagoen. Bale, baserri eta goierri. Errikoa. Herrikoak ez du balio, koa txizkiak deklinabide kasua delako. Bai? Herritarra da, bai, herrikoa. Bale, herrikoia, bai, herrigaitza? Herrizale, bai, herritasuna baita ere. Herrialde, bai, herribera, berdin, berdin daude, eta herrigora berdin, Herritxo, herrikotasun behiratu iztegian. Uste dut ez da hola. Herrigarri. Herrigarri, ez da. Da, ungarri atzizkian normalean aditzekin jartzen da. Ikusgarria, maitagarria, bai, entzungarria, herrimina, bai, oso ongi. Baserri eta bezerritar, oso ongi. Hemen berdin, herriko. Ez, herritar, herrialde, herrikoia, herritasuna, herritxo. Herria hondi, hau azketiboa da. Separatuta idazten da. Baina herritzar bai, herria hondia esan nahi du, herritzarrak. Bai, txar, atzizkiak hondia esan nahi du. Esan da adjetibo. Ez, zaharra da azketibo, honek ez du balio, baina txar, atzizkiak, esan nahi du haundia. Habez, erakutsi zuen erlojua, habez erloju dauka. Nork dauka erloju txarra? Zarra. Zarra ez, erloju txarra. Marlonde. Carlosek du erloju txarra. Bai? Herri ona eta herri txarra, pues ez, herri aldi, aldi da denbora, denbora. Herri alde ez dut inoiz entzun begiratuko dugu iztegi, baina uste dut ez dagoela. Herrikide bai, herri mina ere bai, herri buru, aian iztegian ez da etorriko, baina buru atxizkiak adierazten du hor punta edo, orduan bai, balio du, Herritartasuna oso ongi, herri gorri? Herri berde? Errusia da. Nogosa. Errusia. Nogosa. Eta herrikeria begiratu iztegia. Ustut ez da hola, herrikeria. Ez da hola. Seguro. Matik ez dugu ez. Begiratu hori iztegiak hortxe dituzue.
Zure herrikoitasun. Herrikoitasun. Horra gertzen. Zer esan nahi du? Baina ordena ez da. Ez da, ez da. Herrikito, herrikoitasun ez. Herriburu. Herrikoitasun. Herrikoitasun. Bai, bai. Horan dagoen. Herrikoitasun. Bai, bai, bai. Herrikoitasun. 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 Baina, zuik ez dut esan herrikoitasun. Orduan ez dugu iratzeko. Ez. Begiratu behar duzuen, herri eta er. Er. Horrela ere bai, begiratu hitz horiek. Horrela hasten direna, herri eta er. Herrimin. Herrimin, nostalgia. Nostalgia? Herrimin. Karobin. Oia, no? Herrikoitasun. Herrikoi jarri dagozun? Herrikoitasun. Herrikoi patriotik jarri. Herrikoitasun patriotik. Herrikide. Errikal. Errikal. Patia. Herritartasun, nacionalidad, ciudadanía. Herritartu, a ver, sin darse en paz, ¿no? Sí, que es lo mismo que herriratu. Herritartu, herriratu, verdad. Herritasun, nacionalidad, herrisca, aldea, pueblo pequeño, herrizain, alguacil. Eta herrizale, herrizale, patriota nacionalista, partidario del pueblo. Herrizaletasun, patriotismo. Herrizaletu, aficionarse al pueblo, a la ciudad. Eta hori, atxeri gabea da, esan du. Zun behar dugu, entzun gai bat, zer ote da maite minduta egotea? Ez dira zu erantzun lehen, ja maite minduta zaudeta gala ez, orduan, entzun behar duzu, jakin dezazuen zer den maite minduta egotea, eh? Nahi kasten duzu. Bosgarren horri alde. Iai kasten duzuen. Hori da. Txui pixka bat. Eta erdi tonto dut ematile eguna. Hori jo? Habele, emakume batuik maite minduta dagoela kontatzen dugu, bai? Eta sentitzen duena deskribatzen du. Hori gero zuek egin behar duzu, eh? Izan ere zer dute da maite minduta egotea. Irakurritzazu segidan aurkezten dizkizu egon sintomak eta esan hauetako zein aipatzen diren zein entzun gaian. Bale, irakurri galderak. Gero esan behar duzuelako ja egia la gezurra den. Edo hemen idatzi behar duzu, eh? Bakari. Ez dugunean, entzun ondoren. Erriki, existitzen da erriki? Ez. Bat, bi, erri bera? Ez da ere. Erri berri, bai, hau olite da. Bai. Bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Bat, bi, iru, lau, bos, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, haizu. Hora gire bederatzi. Baina zer? Baina zer? Bat, bi, iru, lau, bos, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Eta hemen, bat, bi, iru, lau, bos, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Amar, hauek amar, putreak amar. La putreak. Saria. Saria. Binar, eta bestek banak. Zorri jarri. A ver, a ver, a ver. Begia, la... Zorri jarri.
Bai, energia da. Baina, zaporea, importantzia da zaporea, ez kolorea. Zutik ez da usunan, izterbitan astea zure gorputzen pentsatze gutxarekin, egiten ditudan plan guztiak zurekin partekatu nahi izatea, hori baitela maite minuten. Zerrote da maitasuna? Zerrote da maite minuten egotea? Tximeletak zabelean sentitzea bizitza arrosa kolorez ikusi eta erdi tontotuta ematia eguna, hori ote da? Maitasuna eman eta sentitu duenak badaki zer den. Badaki noiz zertzen den eta noiz alde egiten duen. Maite mendute egotea ederra dela dinoenak bizi izan duelako daki. Behin pertsona bat maite minez maitatu zuelako, horregatik daki. Zu begiratzen auzunean bezala. Badakit maite nauzuna. Zure begietan ikusten dut maitasuna eta nire gorputzak maite minduta nagoela esaten dit. Zugatik edozer egiteko prest nagoela badakit, eta bizitza zugabe ezinezkoa litzatekeela ere badakit. Egun osoa zurekin igarotzea desiatzen dut, gauero zure ondoan lo egitea mesten dut, eta lortzen dudanean sentitzen dudana da maite minduta egotea. Bihotza harinago doala sentitzea eskutik ezin osunean, izerditan astea zure gorputzen pentsatze gutxarekin, egiten ditudan plan guztiak zurekin partekatu nahi izatea, hori baitela maite minuta egotea. Edo ez? Baina nik hori sentitzen dut, eta badakit benetakoa dela. Maite zaitut, eta maite minuta nago. Zerrote da maitasuna? Zerrote da maite minuta egotea? Tximeletak zabelean sentitzea bizitza arrosa kolorez ikusi eta erdi tontotuta ematia eguna, hori ote da? Maitasuna eman eta sentitu duenak badaki zer den. Badaki noiz zertzen den eta noiz alde egiten duen. Maite minuta egotea ederra dela dinoenak bizi izan duelako daki. Behin pertsona bat maite minez maitatu zuelako, horregatik daki. Zuk begiratzen auzunean bezala. Badakit maite nauzuna. Zure begietan ikusten dut maitasuna eta nire gorputzak maite minuta nagoela esaten dit. Zugatik edozer egiteko prest nagoela badakit. Eta bizitza zugabe ezinezkoa litzatekeela ere badakit. Egun osoa zurekin igarotzea desiatzen dut, gauero zure ondoan lo egitea amesten dut. Eta lortzen dudanean sentitzen dudana da maite minuta egotea. Bihotza harinago doala sentitzea eskutik ez osoan. Izterditan astea zure gorputzen pentsatze gutxarekin, egiten ditudan plan guztiak zurekin partekatu nahi izatea, hori baitela maite minuta egotea. Edo ez? Baina nik hori sentitzen dut, eta badakit benetakoa dela, maite zaitut, eta maite minuta nago. A ber, buruko minez egotea da, maite minuta egotea? Ez. Eta bestearen gatik edo zer egiteko gauza, edo preste egotea? Bai, bai, bai. Eta sabela, harinago doala sentitzea? Ez. Ez. Bueno. Bai, ala ez. Ez du esan. Ez. Bini behar dugu, esan duela, ez? Bai. Ez baino esan. Esan duena. Esan duena. Hori da. Eta bizitza kolore arrosaz ikustea? Bai, ez du esan. Ez du esan. Baina hori ez du esan hori dela. Baita maite mendu. Baizik eta bestea. Baina ikusi duzu arrosa, bai? Bueno, bai, bigo esan du. Ez zuek esperientziaz dakizue, maite minduta zaudetenean bizitza kolore arrosaz ikusten dela? Bai, eta logela eta dena arrosa. Vale, eta tximeletak sabelean sentitzea? Bai. Eta bizitza bikotekiderik gabe ezinezkoa litzatekeela pentsatzea? Baina hasiera, baina ez da. Ez da hitzen Bai. Bai. Seigarrena bai. Seigarrena bai. Baina bai. Eta? Bosgarrena. Bizitza kolore arroza ikustea eta tximeletak sabelean sentitzea. Ez esan.
Ez du ez. Ez, eta bizitza kolorea rosa ez da ere. Eta... Zieran bai. Zieran bai esaten du. Bai, esaten du, baina... Maite minuta egoten basea eta horrez gain gozez, orduan tximeleta sabenean zenituko dut. Gozez hau denean tripa zorriak dituzu. Tximeletak ez, tripa zorriak. Tripa zorriak? Tripa zorriak. Azkenean zigarrena zer? Zigarrena bai. Bai. Zazkigarrena, egun osoak ikotekidearekin egarotzea desiatzea. Bai. Bai, asko gara. Zortzi, eskutik eltzean izerritan astea. Bai. Ez du esan? Ez, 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 eguna lotan ematea. Ez. Eguna erdi tontotuta ematea. Ez du esan. Ez. Ez du esan. Ez. Ez pasatzen da. Gaur erdi tontotuta gaudegu, baina maite minduta gaudelako, eh? Gaur, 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 horregatik jarri duzu. Karo. Amaika, gauero bikotekidearekin ondoan loitea amestea. Bai, bai. Eta bihotza harinago doala sentitzea. Bai, bai, bai. Orduan, ba, bino, ba, begira. Primeran, orain hitz egin behar duzue. Bada, azatzea zer den hitz bakoitza. Eta zuzenean, edo zuzenean pasatu gure sentsazioak, hau da, galdera hori erantzutea, gure sentsazioak azaltzera. Noiz eta nola ezagutu genuen elkar, bikotekidea eta biok, nola zuen izena, hau da, lehenengo amodioa. Lehenengo amodioari. Lehenengo amodioa. Duen hitz horrek. Baina eskuek atzean. Ezin duzu keinurik egin. Ama. Bali? Bali. Bali? Bali. Menos. Gero mugitzen dazarte, eh? Aba ez, bai, momentu zemen. Ja begiratu duzu? Hau borratuko dut. Ez dut begiratu. Kendu, kendu, ez que... Eskuak... Venga, zutik jarzaitezke. Eskuatan. Esan. Edo berduras. Edo berduras. Zikarra ez, baina antzema. Es. Zukarra. Zukarra. Zer daukazu? Bortzutxan. De nola esatzen da. Ya, Ala, prez? Ze hartzen duzu? Zer hartzen duzu? Itzara. Zu ezaude guztua. Dezen osoa. Gaizki sentitzen duzu. Zer, bihotzeko... Amaiera? Zu ezaude atxerina. Zu ezaude atxerina. Atzikabea? Atzikabea? Bitz elkartuta. Aha. Ez.
Biz Ez, hori ez? Eta gainera. Aldatu zu doinua. Hola, eh? Nola barruan sentitzen duzuna barruan? Nola kanta hori, hazi? Ez que ez nahi zoraitzen orain, baina Imanol egin zuen kanta hau, ez da? Nahi barrak erreena. Kenduan? Kenduan? Ez dut gogoan. Nahi zoraitzen, ez da? Desamodio ez da, ez da, ere. Ez da, ez da. Sensazioa... Bai, barruan zaten zuen zuen gauza. Bai, hori zuen gauza. Bai, hori da. Gorrotoa. Gorrotoa. Zerbait falta dena. Zerbait falta zaila. Bazio bat edo. Atzekabea. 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 Oso hori. Atzekabea. Eta zuik? Oye, el copón baina euskera. Zona galera. Opción. Marijo. Bai. Bai. Es que oso ondo saldu. Bai, goiko. Ara no la no la saldu, a ver, no la saldu. Emakume hau da. Oia. Atxegina. Gauza guztia korea. Orduan zer da. Ze ongi. Non dago goratzen da, lehenengo amodioa. Lehenengo amodioa, lehenengo amodioa. Non dago goratzen duzuen. Ja? Baina, bak izuen lehenengo amodioa. Baina, zurea ez da, pertsona bat. Pertsona bat ez bai, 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 zen polizia gero abatzen. Bai, hori da, polizia erko tarde bat, eta zen bat, bat, hori? Baina hori ez dugu azela, baina no. Tenzen horretzen da? Hori ez dugu. Hori dugu da. Hori da bat. Bai, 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 bai. Hori ez baldi pasare. Ez zen amodio, ez ala baizik, eta ba, beti, ba, zuzera, ez da horren nobioa. Eta ez gauden da zure nobioa eta horrela porra artikatera. Gauza, baina hori, zazkin, eta neska ere bai gogoratzen da, nortzen nobioa edo nobioa. Horren artekoa, zer egin uzkit, igual musu bat, takit musu kasto bat. Hari norrekin ez, ez da beste gauzak egin, ez da. Zazpi edo zortzi. Bai, bai, bai. Bai, baina, baina zen. Zuen jolazteko. Igual en pastel. Bueno, seguintzen gara. Ez dakit amodioa.
amodioa den edo, edo konvenientzia edo. Pasatu beste eskolara eta bat, bai, bizukoa. Beti nahi genuen bakoitza gure gustoko neskatoakin egotea. Eta, bueno, ba, hola, zen, ezke zer zen, ba. Zer de... Baina, azeden aldian, elkarrekin edo... Atioan, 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 bakoitza. Bakoitza bere... Ah, osea, klase ondoren, osea, bokatu ondoren. Bai, hori amabi urtekin, ba, adibidez gai berdina, ematen badugu eskolan gai berdina, ba, orduan alkartzen dugu genuen, alkartzen genuen, eta orduan, ba, batzutan, gu, beste gelara pasatu, eta beste egun batzutan, kontrakoa, kontrakoa. Eta, ba, hori zen, ezke gure... Ba, eta, ba, zegoen, neska bat famatuena edo, bueno, neska bat... politena, ba? Politena edo, eta deno, edo ez, edo, deno, que... Bai, bakoitza... Bakoitza bero justukoena, bai? Baita ez dakin hor, eta bestea ni maite egin eseriko naiz, eta... Maite zen, adibidez, ez una? Bai. Eta nola bukatu zen memoria, maite egin? Ba, ez, zer ez. Bakoitza pasatu Valle del Ebro. Valle del Ebro. Valle del Ebro baino. Valle del Ebro baino. Zarra. A ver, nik uste ez dakit niren lehendabiziko amodioa, ni, a ber, irubide intzituan, hasi nintzenean, ezagutu duen mutil batek, berarekin atera nintzen ez dakit bi labete edo gutxi gora. Ni lehendabizikoa ikastore egiten ari nintzen, eta berako egiten ari zuen, eta hori. Bizi da txantrian. Ah, bai? Bai. Eta nola ditzen da? Nola ditzen da? Bai, bai, bai. Bai, baino, bakizu, ja ikasten, kartzen erazateko. Hola, bisa, bisa hori zen. Bai? Bukitu ez. Amodio guziak platoniko ez ziren? Bueno, dortez etik atera eta... Amodio platonikoa? Nik uste dut ez, eh? Amodio platonikoa? Bai, bai, bai. Baina hor, itan lan, ez dakit hor daik duzuten, siurazki zer, bai. Bai, bai. Eko, duzer kamizu, adostara. Eta beste, eko, horretu. Ordina. Bigarren hori. Bigarren ordina. Bigarrena. Dengo zikloa. Eta Barcelona egon zen. Baina orain da hemen. Tilda, hori da?
bueno, azkar baina azkar. Eta topo egin genuen, mendian topo egin genuenean behar agarri, beste anai batekin topo egin nuen egun batean. Beste rei? Petra Matxin kalea. Baina bera zen aezkoakoa. Amar. Adosti, garraldakoa edo garraldakoa. Aitza. Edo amaite. Aitza. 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 Nola aitza? Aitza egitzen diote... Aizkoa. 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 Aitza. Aizkoa. Aizkoa. Agian bere izkera, bere... Ah, agian bai. Zene... Aizkoa eguna, ditzen diote, aitza. Aitza? Aitza eguna uste. Ah, bat ez. Gerai batean diaten ditzen. Bai, bai. Horrikatu dut. Eta han egin zuen. Dute, ez platonikoa, baino fisikoa. Uste dut. Eta esan mutilak beganduago esnatzen direla, baita ere, ez da. Mutilak beganduago esnatzen direla. Bai. Hago ari gara pentsatzen mutil hau gustatzen zait, eta mutil hori ari da ikusten marrazki bizitzen. Iletarekin? Bai. Futbolean, edo. Bai, gure eskoletan eta hori... Gadinaren arabera, bai. Bai, nola zen kuentos de hadas. Eta hori neska. Eta mutikoak, el kapitan trueno, edo hori, kalo, gurea zen, hori... Edo konta martes. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.